Gobierno de Navarra. Nafarroako Gobernua. Gaurkoan Azparren herrira hurbildu gara. Azparren, Nafarroako ekialdean kokatzen den herria da. Zehazki Oroz-Betelutik 3 kilometrotara dago. Hemendik Baigura mendia igoko dugu, 1474 metro dituena. Guztira hemendik Azparrenetik 600 metroko desnibel positiboa izango dugu. Hemen, plazan, ikusten duzuen bezala, Baigurara igotzeko ibilbidea daukagu. Esan bezala, 600 metroko desnibel positiboa daukagu. Beraz, 4 kilometro guztiak dena aldapan gora izango dira. Oso gogortsuak. Hemen atzeko bidean PR eta SL bat daukagu. PR esan genuen pequeño recorrido dena. Eta hori da gu jarraituko duguna Baigurara igotzeko. Beraz, motxila hartu, ura bete hemen atzean daukagu urarekin iturri honetan, eta bagoaz gora. Baigura mendia, Areeta mendietan barna kokatzen dugu, Nafarroako ipar ekialdean. Agoitz aldetik Azparren herrira iritsiko gara eta hemendik hasiko dugu gure ibilbidea. Baigura, 1477 metroko garaiera daukan mendia da. Bidezidorren bidez, pagadi eder eta zabaletan barna ibiliko gara, haitzen artean dagoen tontorrera iritsiz. Azparren herritik guztira 8 kilometro izango dira, 600 metroko desnibel positibo gogorrak igoz. Bidean zehar, itoak jarraituko ditugu larre batera helduz eta bertatik azkeneko metroak haitzen tartean eginez. Tontorretik, Nafarroako Pirinioak ikusteko eta Agoitz, Ilunberri eta Itozeko urtegia behatzeko aukera izango dugu. Ibilbide motza da, bere zailtasuna batez ere desnibelean izanik. Pagadi ederrak ditu, lagunekin disfrutatzeko eta bero handia egiten duen edozein egunetan egiteko ibilbide bikaina da. Beno, lagunok, bigarren kilometroan gaude. Ikusten duzuenez, pagadi eder eta handi batean. Herritik atera eta P R-a alde batera utzi dugu. Izan ere gure G P S-an genuen traka eskuinetik, bideratu gaitu. Eta ito batzuk jarraitu ditugu pagadi honartain. Ikusten dituzuenez, hemen atzeko itoak bezala. Beraz, gure ibilbideari ekingo diogu. Honartaina dena maldan gora izan da. Eta egia esan bidea oso, oso, oso polita da. Eta gainera oso garbi dago. Bai, itoa jarraitu besterik ez duzu egin behar. Bagoaz gora. Kaixo, gaur Baigura mendiaren ingurua ezagutzera etorri gara. Baigura mendia Hazparrenen dago. Beteluko Orotzeko inguruan, alde batean Itoizko bailara eta bestaldean Urrauleko bailara ditugularik. Hemen oso ingurumen basotsua da eta orientazioaren arabera baso hauen dominatzen duten zuhaitzak aldatuko dira. Ea zortea dugun, saiatuko gara zuenganatzen hemengo ekosistemetan bizi diren animaliak ezaugarriak eta landaredia. Ongi etorriak eta ea zortea dugun. Hementxe, Baiguraren inguruan, justo orain, gaude iparraldeko aldean, baina bada malkor bat hegoalderuntz begiratzen duena. Hemen bat egiten dute aldi berean, ipar-mendebaldeko haizeek eta orientazioaren eguzkia, ez? Eta horrek ahalbidetzen du adibidez, hementxe, 10 metro karratuko lauki batean, aurkitzea aldi berean, pinu gorria, haritzak eta pagoak. Hementxe, pinuek behar duten berotasuna, haritzek behar dituzten pixka zabaltasuna, eta pagoek behar duten hezetasuna, ez? Orduan, hementxe, ikusteko aukera dago, pagoak oraindikan sakabanatuak daude, baina ikusten da, aurten, udazkeneko fruituen produkzio aparta izango dutela, gutxienez eskualde hontan, ez? Berez, hori izango litzateke goiko partean edo basoen inguruan daukagun ezaugarri nagusiak. Hau, orientazio, hegoko orientazioa izan aparte, irekita egongo balu, iparraldera izan ordez, hegoalderuntz, hor Baiguraren bestaldean ikusten diren, artadiak beheko zatietan, ikusteko aukera izango genuke ere. Basoaren bigarren geruza batean edo, ez belarra eta zuhaitzetako geruzen erdialdean badaude zuhaixkak eta pixkat berezia den espeziea gure Nafarroaren iparraldeko basoetan bada hemen ikusten dugun landarea, ez? Zuhaixka. Hau ezpela da, boj, erderaz eta buxus deitzen zaio, izen zientifikoarekin, eta dakizuten moduan badago intsektu bat etorri dela Txinatik eta defoliatzen ari dela zuhaixka hau, ez? Hementxe badirudi, Itoizko aldera eta Urrauletara oraindik ez dela heldu, ze hemen, ale hau gutxienez eta hemen inguruan ikusten ditugunak, nahiko osasuntsu ikusten dira, hosto guztiekin, ez dira ikusten, arren eta tximeleta honen intsektu honen aztarnak, eta gainera ikusten da adibidez, ja haziak bota dituela. Ezpelaren haziak izaten dira, pixkat, haginaren itxurakoak eta holan, holako pinaburu batzuk, suertatzen ditu, eta lehortzen denean irekitzen ditu eta botatzen ditu, ez? Eta horrela purka-purka, hurrengo belaunaldia gauzatu egiten da. Beti ugaritzen dira, pixkat esan bezala, Zuhaitzen beheko parteetan, eta haiek berez ematen dute itzala, beheko belarretako geruzetara, ez? Eta adibidez hemen inguruan, huntzak eta marrubien landareak ikusten ditugu, pixkat, itzal hori, behar dutenak, ugaldu eta garatu ahal izateko, ez? Enara eta Gabi gure lankideak Baigura mendian eta honen inguruetan ibili dira eta gu gaurkoan ondoko herrira hurbildu gara, Jaurrietara. Jaurrieta Nafarroa Garaiko ipar-ekialdean dagoen udalerri bat da. Zaraitzuko ibarrean aurkitzen da Iruñetik 72 kilometrotara. Herriak 200 biztanle inguru ditu eta ekialdeko Pirinioen hasieran kokatzen denez paisai ederrez inguratuta dago. Orain beraz goazen Jaurrieta ezagutzera. Jaurrieta Nafarroako mendebaldean aurkitzen da eta Zaraitzu harana osatzen duten 14 herrietako bat da. Jaurrietan herria bera bisitatzeak merezi du, baina herritik pixka bat ihes eginda, Erronkariko ibarra, Irati basoa, adibidez Hori tontorra edo Abodi eta Orreagako eski pistak bisitatzeko aukera dago ere. Gainera, herrian bertan aurkitzen da museo txiki bat non herriko gertakizun historikoak eta ohiturak eta tradizioak ezagutu daitezkeen. Eta orain Jaurrietako museora etorri gara, bertan itxaroten daukagu Gema Oskariz, eta museo honetan Jaurrietako historia, kultura, ohiturak eta tradizioak ezagutzeko aukera izango dugu. Beraz, goazen barrura. Gaurkoan Gema Oskariz Mosorekin gaude. Gema Iruñan bizi da eta bertan irakaslea da, baina udak hemen Jaurrietan igarotzen ditu. Kaixo Gema, zer moduz? Kaixo, egun on. Hemen oso gustora nago eta hasteko nik uste dut zuk esan duzula ez naiz hemengoa, baizik eta Iruñakoa, baina nire ama hemengoa da eta saiatuko naiz Aurta edo Jaurrietari buruzko informazioa pixka bat ematea, saiatuko naiz. Orduan, Jaurrieta da herri txiki bat, eta dago kokatua Zaraitzu bailaran. Nahiz eta kokapenarengatik, nahiko urrun dago beste herri batzuetatik, zeren eta herri guztiak daude bailaran. Eta ez dakit zenbat diren, bailara uste dut osatzen dituzte, 13 herri edo, eta Jaurrieta dago, mendiko portuaren gainean. Orduan, hau nahi ailegatzeko badaukazu 5 kilometrotara, gutxi gora behera puerto bat edo, mendiko puerto. Orduan, pues igual, ez dakit zergatik, baina, igual beste bailara batera dagoki, hobe izan dagokia, izatea edo barruan izatea, baina, bueno, Zaraitzun dago, bai. Eta dago, hori, Nafarroaren iparraldean eta oso, Pirinioetatik oso hurbil. Bueno, lagunok, atera gara pagaditik eta lepo zabal batera heldu gara. Bertan ardiak egon dira. Eta hemendik orain ja kilometro bat falta zaigu besterik ez tontorrera heltzeko. Bueno, dena maldan gora izan dugu, eta orain ere azken txanpa uste dut ere maldan gora izango dela. Hemen itoa jarraitu behar ditugu. Baita ere, elkartu gara PR-arekin. Hau da, hori eta txuriak diren markekin. Lehen herrian esan ditugun markekin. Beno, lagunok, iritsi gara Baigubura tontorrera, 1474 metro dituena. Lehen esan bezala, guztira 8 kilometro aterako zaizkigu, eta igoera 4 kilometro izan dira. Lehen esan bezala, dena maldan gora, eta oso oso polita bidea. Pagadi batekin zehar egon gara, gero lepo batera iritsiz, eta gero azkeneko zati txiki hau nahiko teknikoa da harri handiak daudelako. Beraz, poliki eta lasai lasai joan, bai? Beno, hemendik tontorretik, hemen atzean Abaurregaina herria daukagu, Nafarroako herri altuena edo garaiena. Atzean, zehazki, Abodiko mendilerro guztia eta gaur ez dira oso ondo ikusten, baina hemen ezkerreko aldean Pirinio guztiak egongo lirateke, bai? Orain ja elurrik gabe daudenak. Beno, hemen, Baiguratik, tontorretik, beste aldea ere ikusteko aukera daukagu. Hemendik Itoizko urtegia ikusteko aukera. Baita Elo mendia edo Izaga mendia ere bai. Lehen esan bezala, hemendik beste 4 kilometro ditugu behera. Eta orain askoz ere errazago dena maldan behera delako. Beno, orain deskantu txiki bat hartuko dugu, bai? Ikusten duzuenez, haizea sartzen ari da eta haizearekin batera ekaitza dator. Beraz, azkar zeo zer jan eta poliki-poliki beheranzko bidea hartuko dugu. Baiguraren inguruan, txoriak entzuten ditugu, txantxangorriak, garrapoak, haizeak nola mugitzen dituen adarrak eta adarrak nola mugitzen dituzten, hostoak, eta ez da entzuten, baina hemen lasterketa bat ematen ari da. Zein lasterketa? Ba, landariaren arloko lasterketa. Fijatzen bagara, Hemen metro karratu batean, lasterketa bat suertatzen ari da. Soinurik gabekoa, baina bortitza izango dena. Fijatzen bazarete, hemen daukagu pago txikitxo bat, jaio berria dena, baina ja tente goruntz egiten ari dena. 30 zentimetrotara, hemen atera da haritz txikitxo bat. 20 zentimetrotara aurkitzen dugu ezpelaren kume txikitxo bat ere. Haien artean konpetizio bat daukate. Zeinek luzatuko da gehiago, zeinek egingo du alde hemen, haien gurasoek bota duten hazietaz, zeinek lortuko du behar duen argi izpi potenteak garatu ahal izateko, eta irabazten duenak bizkorren, bere gai organikoak eta haien egoera, hobekien lortzen dituenak, izango da gauzatuko duena hauen garapena. Eta horren inguruan agian gehien, hazten dena eta arrakastatsuena oraindik beste arazo bat izango du geroan. Hemen, justu atzekaldean, huntza ugatzen ari dela eta seguraski haren inguruan bueltaka hasiko dela. Urteak joan, urteak etorri eta agian itota bukatzeko aukera izango luke. Beraz hemen, patxadaz, hemen mendian, hemen lasaitasunean, sekulako konpetizio bortitza ikusteko aukera daukagu. Agian 20, 25 urte barru etortzen bagara, eta argazki bat ateratzen badugu orain eta bertan konparatzen badugu, agian, konpetizio edo lasterketa honen emaitza, bermatu izango dugu. Justo, hemen Baigurako bidean aurkitu dugun errekatxo batean, justo ikusten dugu nola tximeleta batzuk edo pinpili pausa batzuk, haren ertzera etortzen diren, gatz mineralen bila. Hauek, gatza behar dituzte eta, lizeridoak dira. Oso, ia gure mendietan, edozein lekutan aurki ditzakegun, taldea da, eta, irekitzen dituztenean hegoak urdin polita dakate, zeruaren zeruko, kolorea, eta oso ziklo biologiko polita daukate, ze, inhaurritegian ondoan paratzen dituzte arrautzak, eta, bakate feromona bat, non inurriak hartzen duten, haien arrautzak sartzen direla dituztela, inurritegietara, eta bertan, jaiotzen direnean, inurriek uste dute, haien kumea direla ere, orduan, elikatzen dituzte, eta ja metamorfosiaren ondoren, protekzio hori galtzen dute, eta hegoak pixkat, haien, ireki baino lehen, haien hemolinfa delako, likido hori, hegoak osatu baino lehen, inurritegitik ateratzen dira eta ospa egiten dute. Orduan, badirudi hemendikan, ibiltzen diren tximeleta direla, baina gero naturaren barnean, haren ziklo biologiko bereziak, askotan animalien, ezaugarriak eta maitatzeko aukerak ere haien ezagupenarekin, izatea polita da ere. Ikusi dugu, herria mendiz inguratuta dagoela. Orduan, herriak ze harreman mota dauka hemengo inguruko naturarekin eta, mendiekin ere bai? Ba, pues nik uste dut oso zuzena, oso estua, zeren eta hemengo jendea bizi da, ba, nekazaritzan eta animaliengatik, baina, bueno, igual nekazaritzan oso gutxi orain, zeren eta lehenengoa beti patatak lantzen zituzten. Bai. Baina orain ja ez, bakarrik hemen bi etxe lantzen, bueno, hemen Jaurrietan etxe bakoitza badauka bere izena, orduan denok gara etxe batekoa. Orduan, ba, esaten dugunean, ba, lantzen dituzte patatak bakarrik bi etxek. Vale. Bi etxek egiten dituzte eta lehen, jende askok lantzen zituzten patatak. Baina, bueno, orain animalian zaintzen eta gero, bueno, pues, mendiarekin harremanak oso estuak dira eta jende asko jaten dira, ba, paseoak egitera edo aisialdia gozatzeko edo kirolak egiteko eta, bueno, eta biltzeko fruitu basoko fruituak biltzeko eta hori adibidez, masustak edo basaranak edo eta batez ere onddoak. Bai. Onddoak, bueno, oso preziatuak dira hemen eta oso onak, claro. Beraz, harremana izango litzateke bai lanaren munduari lotuta eta bai aisialdiari ere. Bai, eta claro, azken bolada honetan, pues igual gehiago aisialdiarekin eta turismoarekin eta hori. Badaude sendero asko eta, bueno, eta aukera asko egiteko hemen. Bai, horri buruzko galdera egin behar nizun orain, kanpotarrak ere orduan etortzen dira hona natur inguruneaz disfrutatzera? Bai, bai, asko ni bezala jende asko dago eta batez ere udan, zen eta eguraldi oso ona, oso ona dago, oso ona da eta, bueno, baldin bada, aurten bai, uda oso zoragarria izaten ari da, baina hori bai, disfrutatzeko eta naturarekin kontaktua izateko eta hori, bai. Eta Gema, zure harreman pertsonala mendiarekin eta natur ingurunearekin zein da? Ba, ni betidanik izan naiz mendien aldean eta hori, eta, bueno, denboralearen arabera, ba, udan joaten naiz bizikletaz edo oinez paseoak eta hori egiteko, eta gero neguan eski gustatzen zait praktikatzea. Orduan hemen, bueno, niretzat paraisua da. Bai, zeren eta ez da. baditut aukera asko, ba, gozatzeko, kirol hauen osea, horretatik. Eta hemen Jaurrietan ze giro mota daukazue herritarren artean eta? Ba, nik uste dut, ez dakit, nik ez dut ezagutzen beste herri batzuk, baina nik uste dut herri txiki baten giro normala da. Pues, denok elkar ezagutzen dugu, orduan alde batetik oso ona da, baina beste aldetik pues ez da hain ona. Noizbenka kuskuseatzen asko egiten dugu eta hori, adibidez, niri bitxikeria bat iruditzen zait, baina, normalean beti, jakin behar dugu, nor da gure aurrean duguna edo ondokoan edo hori, ni txikitan nintzenean, beti galdetzen zidaten, ez? Zu norena zara edo ze etxekoa zara? Eta ni pentsatzen nuen, zertarako, zer? Ez zenuen ulertzen, baina orain bai, ez? Orain bai, orain berehala nahi dut jakin, a ber, nor den, edo, zein den bere ama edo bere aita edo ezertarako, zen eta ja, behin jakinda, ja, ba, pues hori, pues ya está, pues listo. listo. Ah, pues bai, aita edo antxaren, edo amaren antxa dauka, baina listo, baina, o de beste, ah, forasteroak, bai, kanpotarrak, ba, ba, pues ya, ba, listo. Baina nik uste dut da, osea, herri txiki baten bitxikeria, besterik ez. Baina hori da, ba, da erreflejoa, pues gure giroa edo gure harremanak, gutxi gora behera. Eta gazteek erabakitzen dute hemen herrian geratzea bizitzera edo normalean joaten dira kanpora? Normalean, bueno, joaten dira kanpora, ikastera, normalean, eta claro, pues gero, lanaren arabera, igual ez daukate hemen aukerarik, ondo moldatzeko eta hori, orduan, pues, baldin badago, batez ere Iruñara joaten dira. Orduan, baldin badaukate han lana, pues, han geratzen dira, baina batzuk bai. Eta, azken bolada honetan nahiko dira geratzen direnak, batez ere, pues, bikoteak eta hori ezkontzen dira edo elkartzen dira eta hemen geratzen dira, eta badaude, etxe berri asko, eta bueno, nik uste dut pixka bat suspertzen ari ari dela herria. Zeren eta izan ditu urte batzuk nahiko, bueno, ez dakit, ez zegoen oso animatua eta ez zegoen oso bizirik. Baina orain bai, nik uste dut gehiago. Iritsi gara gure helmuga puntura. Gaurkoan, Baigura mendia igo dugu, 1474 metro dituena. Eta hemendik, Hazparren herritik hasi dugu gure ibilbidea. Hazparren, Oroz Betelutik 3 kilometrotara dagoen herria da. Guztira, 10 kilometro atera zaizkigu 550 metroko desnibel positiboarekin. Esan duzuen bezala, lehenengo 5 kilometroak igoera osoa oso malda gogorrak ditu. Beraz, lasai-lasai hartu beharreko ibilbidea da. Dena den, ibilbidea oso oso polita da. Herritik atera eta berehala pagadi batean sartzen garelako. Bidea itoen bitartez markatuta dago eta egia esan ez dago galtzeko aukerarik. Beno, behin lepora iristean, hortik kilometro eskas bat daukagu tontorrera. Eta behin tontorrean, parajeak ikaragarrizkoak dira. Azkeneko zatitxoan oso harri handiak daude, beraz poliki-poliki pasatu behar ditugu. Esan dizuedan bezala, tontorretik Itoizeko urtegia adibidez oso ondo ikusten da, baita Pirinioak ere bai. Jaitsiera 5 kilometroak ibilbide berdinetik egiten ditugu, eta egia esan dena malda bera askoz ere errezagoa izan da. Beno, lagunok, ikusten duzuenez bezala, gaurko eguraldia ere bai aldakorra izan dugu. Hasiera batean eguzkiarekin atera gara. Gero goian tontorrean hodeiak sartu dira eta haizea zegoen. Horregatik xira ipini dugu. Beheranzko bidean euria hasi da eta orain berriro hemen herrian Hazparrenen eguzkia daukagu. Beraz, bukatu dugu gaurko ibilbidearekin. Ur pixko bat edan eta bagoaz. Hementxe, Baiguraren inguruan, pixkat, hemen erortzen diren prezipitazioak, beheruntz egiten dute eta, Irati ibaia osatzen dute. Hementxe, uda partean eta udaren bukaeran, polita da, uraren, emaria entzutea, ez? Gutxi, bakizun bezala, hau da gure, lehorte garaia, eta hemendikan, uraren soinua entzutea pixkat, freskotasun hori ematen digu, bai disfrutatzeko eta bai, biziaren, pixkat, bizi iraupena luzatzeko, ez? Hementxe entzuten dira, Baketasunaren soinuak, hortxe kilkerrak, txoritxoak, eta zenbait putzutan, eta hemendikan inguruan ikusten ditugu ortxio arrunt bat. Bueno, hemen bizia dihardu eta funtsezkoa da. Ez dakigu zer nolako garrantzia duen, askotan hitz egiten dugu, Irati ibaiaz, edo hitz egiten dugu, gure ibai handietaz, baina zer nolako bioaniztasuna osatzen duten, ibai erraldoi horiek, bizia ematen dioten beste errekatxoak, ez? Nik uste, bai gure mendiko animaliak eta segurazki, zerrenda ikaragarri luzea izango dela, ez? Horiek izaten dira, hemen aldaketa gutxik egoten dira, hamarkadetan zehar, ze askotan, guk, abeltzainek edo mendizaleek edo herrietan, bizi diren nekazariek, badira, gure paisaia eta gure ondarearen oinarria, ez? Daukagu, landu egin duguna eta hori sekulako garrantzia dauka, ez? Azkenean, gure bizimoduak aldatzen baditugu, gure paisaia ere aldatuko da. Eta badaude, horren inguruan, suertatu berri izango diren arazoak. Adibidez, gero eta mendi gehiago daukagu eta gero eta baso itxi gehiago ditugu, abeltzaintzaren, gutxitzearen, ondorioa dela, ez? Eta, horren, aldaketak edo, horren, ondorioak, denen artean, erabakitzea izango dugu, gure menpe, gizartearen menpe, nora eraman nahi dugun, gure paisaiak eta gure natura noski. Gaur, Baigura mendiaren ingurua aztertzera etorri gara. Hemengo ekosistemak, zuenganatzera, eta, bertako natura, animaliak zein, landaredia zuenganatzera. Espero dugu gustatu izan. Hurrengora arte. Agur! Orain, esango zenuke biztanleriak agian gorakada bat, Espero dut, bai, espero dut. Bai? Nik uste dut, bai, geratzen badira, bikote gazteak geratzen badira, pues nik uste dut, pues gero, generazio gehiago eta hori, eta, pues haurrak eta hori izango dituzte, eta bai, baina gutxi, Bai, osea, gutxinaka igotzen ari dela, ezta? gutxinaka, bai. Nahiko zaila da hemen geratzea eta hemendik, pues ez dakit, nekazaritza edo hori bizitzea, nahiko zaila. Bueno, turismo orain oso ongi sartu da eta badago, pues, jatetxe eta, bueno, eta zerbitzu asko, kanpotarrei eta hori, orduan, bai. Bai, turismoari lotuta. Bai, lotuta. Eta Jaurrietan zein da euskararen presentzia? Bueno, pues, egia esateko ez da entzuten asko, kaletik eta hori, baina nik uste dut pixka bat ohiturarengatik, zeren eta gutxi gora behera, 30 urte baino gutxiago, dituen jendeak, badakite batez ere, haurrak eta hori D modeloan ikasten badiru, badakite euskeraz eta normalean, osea, hitz egingo dute, baina gero ohitura ez dago, baina bueno, badago jendeak euskaraz hitz egiten du eta gero eta gehiago. Bai, bueno, eta lehenago oso arraroa zen entzutea. Nik adibidez, entzuten nuen txikitan nintzenean nire amortzeari, amortzea da, amona, amona, nire amaren ama. Bai. Eta, ba, ziren, bueno, ziren azken zaraitzu euskeraz, egiten zutenak. Eta haiek hitz egiten zuten guk, osea, haiek ez genuen guk ulertzea. Nik ez nuen euskeraz eta, bueno, eta nire amak adibidez, bai, entzuten zuen eta, ulertzen zuen txikian, baina gero ja moztu zen, Eta ja generazio hori galdu zen, galdu zuen euskerak eta orain berriro suspertzen ari da. Bai, belaunaldi berrikoek ez igual hasi dira berriro hitz egiten. Bai, hori ze. Eta, bueno, Gema, orain bukatzeko, imaginatu lagun bat etortzen zaizula hona bisitan, Jaurrietara. Ze ekintza motak egingo zenituzke berarekin, bai herrian eta bai inguruetan ere? Ba, badago ekintza asko eta aktibitate asko egiteko. Eta, bueno, pues, hasiko nintzen erakusten herria oso polita dela. Bai. Eta, bueno, adibidez, hemen gauden lekuan, museo da, eta oso polita da museo, eta Jaurrietaren edo Aurtaren koska dago hemen. Eta hemen museoan ze gauzak ikusi ahal ditugu? Ba, lehenengo ikusi ahal dugu Atxuri beltza edo neska dantza edo, bueno, Jaurrietako dantza. Da, gutxienetako bat, emakume bakarrik dantzatzen dutena. Eta oso dotorea eta oso zoragarria da, eta, bueno, pues, normalean, jaietan dantzatzen dira eta gero joaten dira kanpora dantzatzera, eta oso zaharra da. Eta gero badaukagu ere, bueno, pues, omenaldi bat patatari, zeren eta bazen, landare oso preziatua eta oso arrunta hemen, orain dela ez dakit, ez dakit zenbat, 50 urte edo, jende guztiak, lantzen zituen patatak. Apaizak ere bazeukan, patatak, patatak, pues hori lantzeko eta hori. Baina orain ja ez. Baina, Jaurrietan, jendea oso harro dago. Oso harro dago, denboraldi horretaz eta, bueno, hemen, azaltzen dute. Eta gero, ez dakit noiz, 18laurogei, laurogeietan edo, sute bat, gertu, osea, sortu zen Hemen herrian. hemen herrian, eta, etxe guztiak, desagertu ziren. Orduan, berriro, egin zuten, bueno, pues, etxeak eta hori, eta pixka bat desberdinak. Hori eta, claro, eta, etxeak ziren asko, osea, oso praktikoak, ba, patata gordetzeko eta lantzeko eta hori. Orduan, bueno, pues, igual pixka bat desberdina dira beste Zaraitzeko, etxeak, konparaketa egiten edo hori. Eta, bueno, egin dizudan azkeneko galderarekin jarraituta, kontatu iguzu hemen herrian bertan ze ekintzak egingo zenituzke, baino inguruetan, nora eramango zenuke zure laguna? Bai, badaude leku asko joateko, adibidez basa eliza joateko oso polita da, eta bidea llegatzeko hara oso polita, eta errota bat, eta ere, osea, bidea hara llegatzeko oso polita, Erremendia badago leku zoragarria, zer gehiago, bueno, eta sendero asko eta asko eta asko, eta gero, niri asko gustatzen zitzaidan dira, basoak. Basoak dira oso polita pagoak, normalean direla, eta ez dauka enbidiarik, Iratiko basoa. Bai, eta gero zer gehiago, ba, bueno, gero disfrutatzeko hemen, jatetxekoak eta giroa, eta bueno, pues, hemengo Jaurrietako giroa eta jendeak oso atsegina da. Bueno, ba, egia esan oso erakargarria ematen du Jaurrieta, beraz eskerrik asko kontatu diguzun guztiarengatik. Eta, bueno, guk jarraituko dugu gure bisita hemen herrian barna. Ez horregatik, eta bueno, pues hemen gaude, nahi baduzue bisita bat egitea, pues hemen gaude eta oso ongi hartuko zaituzte eta merezi du. Esango dizuet, merezi duela. Bai, hala da eskerrik asko. Ez horregatik, agur. Eta orain, mendixka batean, zuhaitz tartean ezkutaturik dagoen baseliza berezi honetatik emango diogu amaiera gaurko saioari. Egun ederra pasa dugu Jaurrieta ezagutzen eta bertako herritarrak ezagutzeko aukera ere izan dugu. Eta, bueno, guk honekin bagoaz, agur eta hurrengora arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako Gobernua.